Orain, Anderren txanda da. Anderrek Afrikako aur bat aurkeztuko digu. Zalda horrela, Ander? Bai, Bakarne, Benjamin da bere izena. Benjamin Eritrean bizi da. 12 urte ditu. Honela azaldu digu bere auzoan egiten den bizimodua. Gure auzoa mendian eraiki dugu, euliei ihes egitearren. Euliek malaria ekartzen dute eta. Nire familia Dilen izeneko tribukoa da. Eritrean, gurea bezalako 80 tribu daude. Gure auzoan, familia bakoitzak bere etxea du. Gure etxeak tukulu deitzen dira. Nekazaritzatik bizi gara, horregatik, gure arazorik larriena lehortea da. Azken 10 urteetan ez du euririk egin. Lehen, baratzak mendian egiten genituen, orain ordea, ibai ertzean jarri behar ditugu. Baina gure ibaiek ere gero eta ur gutxiago dute. Txiki-txikitatik ikasi behar dugu lan egiten. Anaiarreba asko gara, eta horri esker lan ugari egiten dugu familiarentzat. Egunero nire lagunak eta ni ura ateratzera joaten gara putzura. Zuek ere ur putzura joaten altzarete ura ateratzera. Nolakoak dira zuen ur putzuak? Oso sakonak aldira. Gureak bai, gureak oso sakonak dira eta asko kostatzen zaigu ura ateratzea. Ura atera ondoren, tukuluetaraino eraman behar dugu. Nire lagun batzuet, 5 kilometroko bidea egiten dute euren tukuluetaraino. Egurra ere, tukuluetaraino eraman behar dugu. Egurri gabe ezin dugu zurik egin, eta zurik gabe ezin dugu janaria prestatu. Nondik jasotzen duzue zuek egurra? Horixe ba Benjaminen historia. Honela azaldu digu bere auzoan egiten den bizimodua. Gure auzoa mendian eraiki dugu, euliei ihes egitearren. Euliek malaria ekartzen dute eta. Egurra ere, tukuluetaraino eraman behar dugu. Egurri gabe ezin dugu zurik egin, eta zurik gabe ezin dugu janaria prestatu. Eskerrik asko, Ander, oso historia hunkigarria. Beno ba, gaurko saioa hementxe bukatzen da. Eskerrik asko denoi zuen lanak aurkeztu dizkiguzuelako, denak oso interesgarriak izan dira. Eskerrik asko berriro, Jon, eskerrik asko Ander, eskerrik asko Miren, eta eskerrik asko Ana. Eta eskerrik asko zuei ere ikusentzule maiteok gurekin izan zaretelako. Gu, bagoaz, urrengora arte, ondo ibili.